Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur sekretutxo bat kontatuko dizuet. Nafarroako gurmet haragia edo baztango aretxea Brasilen ekoizten da. Izan ere, Brasilen ekoitzitako sojarekin eta pentsuekin elikatzen dira animalia horiek. Norbaiti galdetzen badiogu zein den bizitzako elementu garrantzitsuenetako bat, asko errango duzue, jatea. Bain zuzen ere, hori, jatea, da gaur egun kolokan dagoena. Agroindustria kolokan baitago, arriskuan dagoelako. Izan ere, agroindustria guztia oso dependientea da kanpoko intsumoekin. Petroleoa, fosfatoak, potasioa, nitratoak, eta horiek akitzen ari dira edo akitzeko arriskuan daude. Hortaz, gaur, agroindustriaren mugez arituko gara. Saioarekin hasia itzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Irati, Urrobi eta Erro ibaien sistema baita Hemingwayen amuarrainak biltzen dituena. Irati ibaiak eta haren errekek erabat liluratu zuten Ernest Hemingway, joan den mendeko 20eko hamarkadan. Idazleak izan ere, ur haietan jauzika zabiltzan amuarrainak harrapatu, ibai ertzeko itzal goxoaz gozatu, edaria hango iturrietan freskatu eta osinetan bainatu zen udako beroa arintzen. Nobel saridunak bezala, beste batzuek ere gozatu dituzte Pirinioetako urak biltzen dituen ibai sare honetako txokoak. Eta gaurkoan Mariaje Ruizekin gaude, egunon, Mariaje. Kaixo. Gaur solastuko gara, inglesez Peak Materials 2 kapituloa, hau da, materialen eskaxiaren inguruan solastuko gara, baina zehazki agroindustriaren munduko materialen eskaxiaz, horretako Mariajekin gaude. Bera nekazal ingeniaria da, eta horretaz gain, aktivista ere bai, ekologistak martxanen, kurrikulum luzea, zer gehiago erran dugu, buru jabetza asanbladako kidea, makroustiategien kontrako plataformakoa, ez gara ziko dena zerrendatzen, ez, aktivista orokorrean. Eta, erran bezala gaur, agroindustriaz eta barre solastuko gara. Mariaje, nonbaitetik hasteko. Agroindustriak zer du berezia, zerk ezaugarritzen du, edo bertzen hola baitarrateko. Zerk diferentziatzen du, nekazaritza ekologikoaz, adibidez. Da kapitalismoa ekarritakoa nekazaritzara ere bai. Orduan garrantzitsuena da asko ekoiztea, eta berdin du zerkutzatzen duen, zenbat input dauden, eta da, diru ateratzea. Eta agroekologiarekin ordez lurra zaintzen da pilo bat, eta hori babesten da bertako lurra, eta nekazaritza eta abeltzaintza etortzen dira, joaten dira batera, eta era naturalagoa da, eta hori, naturarako askoz abestu. Bi eredu diferente azkenean, ez? Bat eredu erran duzu, business eredu bat, ez? Kapitalarena, negozioarena, eta bertzea, lurrarekin lotuagoa, txikiagoa, agroindustriak, gaur ez gara sartuko kritikatzera, ze kalte dituen ingurumen aldetik, galdetuko dizudana da bertze zerbait. Agroindustriak, Mariaje, egunak kontatuak ditu zure ustez? Momentuz ez, interes handiak daudelako hor. Badago Bill Gates eta Txina ari dira lurrak erosten, negozioak egiteko, aziekin, agrotoxikoekin,
eta inguru horretan badaude interes pilo bat, espekulazioak ere daude poltsan sartuta dago janaria, eta hola, eta orduan diru pilo bat mugitzen du. Denok likatu behar dugulako, eta momentuz horretan jarraituko dugu. Beraz, momentuz. Pena bat da, badago beste aldea, ez, eta gure esku ere dago, ez, guk nola likatu nahi dugun, ez? Guk kontsumitzaile gizare badugu poterea, erabakitzeko zer erosten dugun, eta horren arabera, babestuko dugu nekazaritza mota bat edo bestea. Ze modelo bozkatzen dugun, ez? Batzuek metafora horren bitartez egiten dute. Edozein kasutan, badire ahotsak erran dutenak, adituek, nekazaritza industrialak bere horretan berdin segitzea, zalantzazkoa dela, ez? Zergatik? Azkenean, nekazaritza industrialak behar ditulako input asko, ez? Kanpotik, baliabide asko, erregai fosilak, agrokimikoak, gero sartuko gara horretan zerbait gehiago, eta horiek eskaxian hasten badira, agian agroindustria bera kolokan jarriko da, eta beraz, gure elikadura sistemak, ez? Kolokan jar daitezke. Orduan, adibidez, agroindustriak dependentzia handia du petrolioarekin, batzuk erran dute modelo hori petrodependientea dela. Zergatik erratzen dago? Bai, adibidez, janaria pilo bat mugitzen da leku batetik bestera, ez? Orduan, garraioan hori energia asko kontsumitzen da, ez? Gero ere, osteko sistemak ere energia asko behar dute, traktoreak ere bai, potentzia handia badute, eta gero fertilizante ongarri kimikoak ekoizteko ere energia pilo bat behar da. Eta momentuz horretan horiek behar ditu agroindustriak. Beraz, erregai fluxu handi bat, ez? Behar da makinaria handi hori guztia martxan jartzeko. Makinaria horren adibide, ezakit, paradigmatiko bat edo adibide hon bat, Nafarroan bertan, izaten aldugu Kaparroson, ez? Hain zuzen ere, zuk erran dugu zaudela makroustiategien kontra. Kaparrosokoa da guzti honen adibide hon bat? Bai, hor daukagu Europako mailan behi gehien duen makroustiategia, 7.000 eta 1.200 behi daude hor. Eta, Europa mailan bat azbestekoa da 180 behi, orduan pentsa, ez? 0 bat gehiago. Bai, eta gehiago, ez? Eta, eta horre gainera kutsatzen arazo pilo bat erakartzen du, nitratoekin kutsatzen dituelako lurrak, eta gero, beste abeltzaintzikiak ezin dute lehiakatu haiekin, ez? Eta gainera poterea handia dute, epaitegietan adibidez, eta guk orain adibidez egin dugu informe bat, 180 horriekin, iaia, eta ez zaio gustatu, eta orain epaitegietara eraman. Salaketa bat jarri dut. Bai. Eta orduan horretan gabiltza, ez? Orain esan nahi dugu hor ze arazoak dauden, ez? Eta hori salatu, eta borroka horietan beraz. Gainera hor gertatzen da, badago nik uste mito bat nahiko zabaldua, ez? Edo argudio bat dela, bai, oso ondo zuek kontran zaudete, baina horrek lana sortzen du. Eta, karo, datuek uste dut kontrako erraten dutela, ez? Ez du lana sortzen, baizik eta lanpostuak kentzen ditu. Bai, ezke hori abeltzaintzikiak desagertzen ari dira. Eta zentro horretan, dena oso makina asko erabiltzen dituzte, eta hor sortutako lanpostuak ez dira kalitatezkoak ere, ez? Orduan, ez da bat ere eredu ona, ez? Agroekologiak bai behar du nekazari pila bat eta nekazari autonomoak. Besteak dira, kapitalaren langileak ere bai. Obreroak, nekazaritza, baina obrero industrialak nola baitere bertze alor honetan. Edo zein kasutan, solasean ari gara gaur materialen eskaxiaz, aipatu dugu petroleoaren dependentziatik etortzen aldeen arazoa,
bertze dependentzia bat izaten da gasarena, ez? Gas naturalarena, zeren, bueno, agrokimiko handitz egiteko beharrezkoa da gas natural erabiltzea, ez? Eta agrokimiko horiek beharrezkoak dira, bain zuzen ere, lurren emankortasuna mantentzeko. Zeren, pentsatzen dut, ez? Agroekologian bai mantentzen da, baina agroindustrian lurrari behar zaio pentsua eman, ez? Nolabait ere lurrak emateko. Bai, adibidez, hori nitrogeno ongarri kimiko asko egiten dira atmosferaren nitrogenoa finkatuz, eta horretarako gas naturala erabiltzen da. Eta bere prezioa igo da pilo bat, eta orduan nitrato horien urearen prezioa ere igotzen ari da, eta horrek arazoak sortzen du kate alimentaria mantentzeko, ez? Hori orain, denaren prezioa igotzen da, ez pentsioen prezioa ere bai, orduan abeltzainak ere bai dituzte arazoak horrekin, ez? Orduan, izan daiteke arazoak izatea janariarekin etorkizunean, prezioak igoko direlako. Hoixen da kontua. Adibidez, entzun diot, abeltzain bati, berak badu makroustiategi txiki bat, mikroustiategi bat, ez dakit ongi nola erran, eta berak erraten zuen, karo, berari adibidez elektrizitatearen prezioa igo zaio ikaragarri, ez? Orduan, ulertu behar duguna da, erabat dependienteak diren ekoizpen forma horiek jasango dituzte prezioen gorakadak eta modu ikaragarrian. Eta gainera gure elikaduraren zati gehiengoa hortik etortzen bada, erran nahi du, elikagaien prezio igoko dela, ez? Etorkizunean hori zen da nolabait ere kontua. Bai, eta gero nekazari asko eta abeltzain asko ezin dira mantendu enplegu lan horrekin, ez? Eta uko egiten diote lanari, ez? Eta nekazari gazteak ez dute sartu nahi horretan, ez? Oso zaila dagoelako. Eta zer erranik ez, adibidez, orain Ukrainiako kontu guztiarekin, badakigu badela gasaren inguruko interesa eta disputa handi bat, hor, seguraski, biziko dugu hemendik gutxira prezioen gorakada bat, gauza askotan, garian eta bar, ezta? Aipatu duzu nitratoak, badakigu badirela beharrezkoak olako elementuak lurren emankortasuna mantentzeko. Horietako bertze bat da fosforoa, ez? Ez da izaten igual publiko zabalarentzat ezaguna, fosforoaren kontua, baina aditu handitzek erraten dute kontu larri bat dela. Zer gertatzen da fosforoakin, Marije? Bai, errezerbak bukatzen ari dira, munduko 80% Saharatik etortzen da, eta hori agortzen ari da, ez? Eta hor ere, arazo geopolitikoak daude hor ere, bai, ez? Horrezegatik Marokok badu hainbeste interesa Saharan, ez? Eta beste herrialde konkreto batzuetan daude beste meategiak, orduan, beste meategiak aurkitu arte, hori, fosforoa bukatzen ari da, ez? Eta zaila da aurkitzea. Eta, karo, fosforoa ez izaten arazoa da, orduan ezin dira lurrak emankor mantendu, ez? Ezin da landatu, nolabait ere? Bai, hori landareak gutxiago azitzen dira, bere kalitatea ere txarragoa da, txarrago jasotzen dute izurriteak eta holakorik, orduan hori bere produktibitatea. Ahulagoak, ez? Bai, gutxiago izango da produktibitatea. Hor, fosforoaren arazoa, nik, iduritzen zait gai interesgarri bat, ezkutua, ez da izaten sobera ezaguna, eta segurazki determinantea etorkizunean elikadura bezain gai garrantzitsu baten esfera horretan, ez? Aipatu dugu bertze elementu horietako bat dela nitrogenoa, bera, ez? Nitrogenoarekin, arazoak badire, nitrogeno ere eskaxian dago, hor zer erran daiteke? Ekoizten ari da, baina bada garestia hori gaza behar delako ekoizteko, orduan gazaren prezioa igo denez, nitratoaren
prezioa ere igo da, ez. Eta gero ekologian adibidez, horiek, bueno, etortzen zen nitratoak eta beste batzuk, animalien ongarri zimaurretatik, ez, eta konposetatik, eta hola, ez, era naturalago batean. Ez da beharrezkoa kanpoko inputs izatea, ez, edo errotazioarekin, edo animalien irinaekin, edo landaren lugorriarekin, eta bueno, beste era tradizionalean egin diren moduan, ez? Claro, mantentzen ziren nolabait lurrak bizirik direlako nolabait ere ekosistemak, ez? Lurra dire elementu biziak, baina agroindustrian ez, bihurtzen dira... Bai, ezke hori izan da beti garrantzitsuena, ez? Lurra babestu eta mantendu materia organikoa, mikroorganismoak, ez? Eta hor bai nutrienteak eta dena ematen dizkio naturalki landarei, ez? Orduan, hori agroindustriarekin galdu da. Eta da bakarrik bota agrotoxikoaz, bota ongarri kimikoak, eta hori, orduan da pena bat. Eta honen bertze arazoa, ez, Mariaje, ez da soilik produktu horiek eskaxien daudela edo garestiak direla, baizik eta gainera nitrogenorekin adibidez, gehiegi botatzen denez, gero horri toksikoa da ekosistemendako, ez? Hor badago arazo bat, adibidez, eutrofizazioa edo olako kontzeptu bat, eta bueno, baduela nitrogenoarekin zer ikusia, ez? Zer da hori, Mariaje? Bai, hori agrokimikoen erdia baino gehiago ez da erabiltzen lurran bertan, orduan joaten da ibaietara. Botatzen dira, baina ez dira... Bai, ez dira mantentzen adibidez, nitrogenoa da mugitzen da oso erraz lurran eta joaten da uretara. Eta hor, janari pila bat dagoen ez batean, ez, fosforo eta nitrogenoarekin, alga pila bat handitzen dira, eta gero hori putrifikazioa dagoenean, oxigenoa desagertzen da, agortzen da ibaietan, eta, bueno, usaintzarra badago, arrainak ere hiltzen dira, bakteriak desberdinak sortzen dira, eta orduan osasun arazo larria da. Eta faunaren zati handi bat hiltzen da, beraz, ez? Bai, hori da gertatu da adibidez Murtzian, itsaso txikian, ez? Ikusi dugunean arrain guztiak hil direla, eutrofizazioarengatik izan da. Gehiegizko nitrogenoa bota delako inguruko zonaldetan. Nitrogeno eta fosforo bi elementu horiek izaten ohi dira. Bai. Mariaje, pixkat gaia aldatuz, norbaitek galdetuko du, bueno, ez dakit, agroindustria kolokan baldin badago edo gutxitu behar baldin bada, dituen inpaktuengatik eta bar, ni ados nago, baina, karo, hemen munduan pila bat gara, gero eta gehiago gara, eta hau guzti horiek elikatu behar dira. Agroekologiak elikatzen aldu mundua, edo txikiago, Nafarroa elikatu daiteke? Bai, bueno, esaten da nekazaria baltzain eta arrantzale txikiek elikatzen dute munduko 60%. Orduan, hori bai delako janaria pertsonentzako eta era lokalean egiten da. Adibidez, orain Nafarroan egin da radiografia, nekazaritzaren radiografia, mugarik gabeek eta erreak egin dute, eta hemengo 60% nekazaritzarena joaten da abereak elikatzeko, eta ez pertsona. Ez orduan, ari gara hori sistema honetan makrostatiekin eta hola, ez, ekoizten dugu pilo bat, beste gauza baterako, ez, animalientzako era horretan, eta ez dira landa larreetan elikatzen edo lakorik, ez. Orduan, gauzak aldatzen, bai egiten aldira gauzako beto, baina izan behar dugu borondatea aldatzeko. Beraz, nolabait, segurazki elikatzen alda, modu horretatik, gaur egun, ez, demostratzen den bezala, baina gure kontsumo patroietan ere aldaketa bat eman beharko da, segurazki, ez, haragia edo boieria industriala egunero jatea tonaka jaten dugun bezala, segurazki ez da posible.
bai aldatu behar dugu, hori da gakoa, ez? Beste era batean konsumitu. Gero eta freskoagoa, ez? Eta bertakoa, eta hori gian haragi gutxiago, eta produkto gutxiago elaboratuta, eta holako gauzak, ez? Eta prezio, bidezko prezioa ordaindu ere gure elikagaientzako. Beraz, hor bertze alternatiba, Mariaje, planteatuko dizut bakarrik azkeneko galdera, pixket seguraski ukitu dugun gaia, baino, eskasi arazo hori kontuan hartuta eta mundu bat elikatu behar dela, agroekologiaren aldera pauso bat ematearren, ze neurri politiko zehatz proposatuko zenuke. Zerbait konkretua, erresa, erraten duzula. Bueno, ni hemendik hasiko nintzateke. Adibidez, Europako laguntzak joatea agroekologiara eta ez agroindustriara. Orain adibidez, nazak da Nafarroan diru gehien lortzen duena Europatik, da autobideak duena, ez? Bai. Eta bueno, makrousteategien kopurua ere, animalien kopurua jeistea, ez? 300 behi edo lako zerbait, ez? Europan dauden moduan. Eta gero, bueno, pertsonalki ez gure kontsumo, esan duguna, ez? Gure kontsumo aldatu eta bueno, salmenta zuzena, gero erosketa publikoa, ekologikoa, ez? Jantokietarako eta olako gauzetarako, ez? Benetan impulsatu olako nekazaritza, ez? Bestela, zaila da. Hori da. Zaila da irautea. Eta bertzen gainera zaila delako aldaketa bat ematea, ez? Zuk baldin baduzu, izugarrizko inbertsioa egina industria batean, makroetxalde batean, edo mikro ustiategi batean, ez? Hori aldatzea agroekologikora hori komplikatua da, ez badago diru laguntzarik. Beraz, hortzen, Mariajeren hitzak, proposamenak, hausnarketak, gaur zertzelada bat, gai interesgarri honen inguruan, nola gure elikaduraren zati handi bat bermatzen duten baliabideak eskaxian hasten diren, eta nola horrek ekarriko duen, segurazki elikagaien eskaxia bat edo prezioen gorakada bat. Beraz hori, Mariaje, mila esker handitz. Zuei. Eta bertze batean gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.